Bueno, arratsaldeon guztiei ongi etorri Karrikiri elkarte honetara. Gaur badugu Euskara Nafarroko hezkuntzan egoera eta aukera berriak liburuaren aurkezpena eta horretarako hurbildu da Sagrario Aleman. Bera Iruñeko Arturo Kanpion euskaltegiko zuzendaria izan da urte luzez, bizitza guztia eman du helduen euskalduntze eta alfabetatzean, baina hemen euskaltzain gisa dago. Urgazle izendatua izan zen 2006ko maiatzaren 26an eta euskaldun oso da 2007ko ekainaren batetik aurrera. Bai? Jagon sailburua da, euskaltzaindiaren orain kontatuko digu pixko bat zein den Jagon sailaren jarduna eta argitalpen honetara nola iritsi den. Eta Nafarroko ordezkaria da iaztik. Orduan nahi baduzu, ahaztu zait esatea eta nik uste garrantzitsua dela ere Karrikiriko bazkidea dela eta hemen gaudelarik, etxean sentituko dela, ez? Espero dugu. Orduan, igual, hemengo askok ezagutzen duzu aski ongi euskaltzaindia zein den eta Jagon saila zein den autoretako batzuk ikusten ditugu hemen atzean, baina interesgarria izan daiteke igual gerora telebistaren bitartez edo ikusten gaituztenendako, konta iguzu pixko bat Sagrario zein den euskaltzaindiko sustapen batzordearen eginkizunak edo zein den sustapen horren izaera. Mesedez, eta hortik pixkaka iritsiko gara argitalpen honetara. Pentsatzen dut, hemen zaudetenak ikusketa gehienak ezagutuko duzula eta behar bada denek dakizuen zerbait kontatzera natorrela, baina hola suertatu da, baten bat baldin bada gutxiago ezagutzen duena. Hasiko naiz esaten euskaltzaindiak ja baditula 100 urtetik gora, eta hasieratik bi sail edo jarri zirela, Iker eta Jagon. Guretzat Nafarroan Jagon hitz hori aski arraroa da, baina nolabait zaindu edo esan nahi du. Ikerrek hori entenditzen du, erraxago, ikertzea du azken batean hizkuntzalaritzari eta filologiari dagozkion lanak edo egiten ditu, ikertzen ditu eta gero hortik ateratzen dira hainbat produktu, gramatika izan dadila, onomastika edo hiztegiak edo auta beste. Orduan, literatura edo, beraz, lan asko dago Ikerretik heldu dena. Eta bigarren arloa, jende askok behar bada kontuan hartzen ez duena edo hartzen ez dena da euskaltzaindiek baduela bigarren sail hori Jagon deitzen dena hizkuntzaren estatusaz edo arduratzen dena. Baten batek esanen du, akaso, horretan lan gutxi egin duela euskaltzaindiak edo behintzat ezagunago da euskaltzaindia arauak ematen zituen eta ez dakiz zer. Egia da hori izan duela, nik esanen duke neurri handi batean euskerak normalizatu beharra zuela hizkuntza bezala, euskara estandarra da euskara batua deitzen dugun hori egiten aritu dela inbeste urtez eta ari dela noski denok ari gara horretan lanean. Eta igual horregatik ezain ezaguna sustapenarena, baina esan duke lan franko egin duela, euskara batua bera neurri handi batean da, edo neurri handi batean esan duke sustapeneko lan badela. Azken batean, horri esker, euskerak egin du aurrera neurri handi batean. Testu liburuak egitea eskolarako, hezkuntzan erabili direnak, helduen euskalduntzean erabili dena, literaturan erabili dena, pauso handia egin du euskara batuari esker, beraz, lan hori Ikerrekoa izateaz gain sustapenekoa ere badela esan denuk, ez da, alde hortatik aurreratu dugulako asko. Gero egin ditu beste lan batzuk, eta behar bada nire adintsukoa zaretenak gazteagoak ez zaten oituko, baina nire adintsukoak bai, nola gintzen hizkuntza prestigiatzeko kanpaina bat, bai euskarari deitu zena, 1979.
Orduan, hizkuntzaren prestigioz edo ari gara hor, beraz, sustapenean sartzen da bete-betea. Gero izan zen, eta hemen ikusten du berso zale elkarteko bat, bersolaritza esan daiteke gerra onduan eta aski lurrean zegoela, prestigio gutxi zuela eta bat, Euskaltzaindiak hartu zuela txapelketa antolatzeko ardura. Beraz, hori ere sustapeneko lan bat izan zen. Edo, alfabetatzeko kanpainak, helduen alfabetatzea lehenik, eta gero Euskalduntzea ere, Euskaltzaindiaren babespea sortu zen, gero bai berso munduak eta bai helduen Euskalduntzeak eta alfabetatzeak beraiek aski indar hartu zuten eta nolabait esan independizatu ziren. Ongi egina gainera, nik uste dut bakoitzak bere arlo hartu behar duela eta hortik ari behar duela. Baina, aipatzen ditut guzti hauek, azken batean sustapena izan direlako orain arte egin diren lan batzuk. Eta ja sartuko gineke historia berriago batean, azken batean sustapen batzordea 1989 urtean sortu zen batzorde bezala, Jagon sailaren barnean. Eta ez dakit, Igual bildumetara iritsi aurretik, aipatu nahi duzu egiten diren adierazpenen, justo gaur adierazpen bat egin du Euskaltzaindiak, ez? Nafarroko Euskararen Kontseiluaren arira eta igual hori aipatu nahi duzu, azkeneko puntu bezala? Bai, sustapen batzordearen zereginak edo aipatuko genituzke edo aipatuko ditut, azken batean sustapen batzordea esan bezala Jagon sailan dago, euskara sustatzea dugu helburu, noski, esan den bezala, eta arlo horretan 3 lan ildo nagusi dituela esan dezakegu. Bata izan litzateke Euskaltzaindiak, ez sustapen batzordeak, Euskaltzaindiak berak egiten dituen adierazpenak askotan sustapen batzordetik bideratzen dira, edo esaten da, batez ere ikusten dugunean Euskararen defentsan, nolabaiteko bereziki erakundek eta hartzen dituzten erabaki edo aginduak edo legeak edo egiten dituztenean ikusten bada Euskararen kontrakoak edo bidegabeak direla Euskararekiko egiten ditugu askotan adierazpenak. Orduan, adierazpenen esateko, uste dut, web horrian dago, Euskaltzaindiaren web horrian, 71 daude hor jarriak, gerozik egin dire pare bat, uste dut. Olako zerbait, 71, 2 hortxe izanen dira Euskaltzaindiaren adierazpenak. Eta adierazpen hauek beti ez dira zerbait, Euskararen kontra egin den zerbaiten kontra egindako adierazpenak. Ez da ere beti salatzeko, ez beti erakunde ofizialek hartutako erabaki baten inguruan edo. Eta hemen ikusteko pixkat zer motatako adierazpenak diren, apuntatu ditut nik 3 horietatik 3 edo 4 apuntatu ditut. Adibidez bat, lehen aipatu dudan bai euskarari kanpaina horren arira, 1979an, egin zenean kanpaina hori Samamesen egin zen olako ekitaldi arraldoi bat, kanpaina baten ondoren. Eta hor, Bilasantek, aita Bilasantek, ekigu lehen apaizat ziren askotan Euskaltzainek, Euskaltzain burua zena momentu hortan, egin zuen adierazpen bat, hanberean, eskerrak emateko kanpaina hortan parte hartu zutenen guziei, eta nolabait, ekitaldi ez dakit esan protokolarioa edo hori ere izan zen kanpaina horren barnean. Orduan ikusten duzu hau, gehiago zela eskerrak emateko zerbait salatzeko baina. Beste bat aipatzearen esan dut, Nafarroan gaude, Nafarroako bat. Nafarroan gobernuak FM-erako lizentzien da esleipena edo egin zuenean, euskara ez zuen batere kontuan hartzen, egin ziren gainera behin baino gehiagotan egin zen hori, eta Euskal Herria Irratia, azken batean, euskara gehien hitz egiten den zonalde batean ari den euskarazko irrati bati lizentziarik etzitzaion eman.
euskarak ez baizuen punturik bat ere horretan, ez. Eta hor bai, nolabait salatzen zen Nafarroko gobernua, hau beraz salaketa izan elitzen eta instituzio ofizialean aurrean. Gero beste bat, geroago, ez dakiz urtetakoa dena justo, EITB-di igorri zitzaion bat eta izan zen, orain ere uste dut ematen ari direla, antzeko programa bat, Una historia de Baskonia programa. Eta orduan hor ikusi zen, programa horretan, euskarari buruz egiten ziren adierazpen asko ez zirela bat ere xuxenak, edo erdizkal zirela egin, eta orduan hor ere nolabaiteko salaketa bat edo egin zen programa hortaz, eta Euskaltzaindiak bere burua eskaintzen zuen, nahi bat zuen laguntzeko zenbait gauza argitzen edo. Noski ez genuen arrakasta handirik izan ikusten denez, eta oraindik segitzen du antzeko programat ezagit bigarren saioak edo ez dakiz zer diren hauek. Gero beste bat, beste mota batetakoa, lehenbizikoaren antzekoa, joan den urtean, hain zuzen ere, liburu hau atera zenean egindako jardunaldi horien bukaeran egin zen olako adierazpen bat euskara dantzara plazara deitu zena. Eta hor eskerrak ematen zitzaien, bai gurasoei nolabait eskatu eta hezkuntzan, bai eskolan edo eskolatik kanpo, hezkuntzan lanean ari ziren hainbat eragilei egin duten languzi horrengatik, ahalegin horrengatik, eta aldi berean gurasoei animatzen ziren euskalduntzen duten ereduetan matrikulatzera beren haurrak. Eta azkenekoa, esan duzu gaur heldu dela adierazpen hori web horrian, Plaza Berrin, eta hain zuzen ere da, oraindik agertuko zena adierazpenen bilduma horretan, eta hori da Euskaltzaindiek bat egiten duela Euskararen Nafar Kontseiluak aurten irailaren 16an onartu zuen adierazpen batekin. Adierazpen horretan Nafarroko gobernua premiatzen da lehenbailen euskara ofiziala izan dezan Nafarro osoan. Eta orduan, han parte gara nolabait, Euskaltzaindiak parte hartzen du kontseilu horretan, baina hortaz landa egin nahi izan dugu nolabaiteko adierazpen horrekin bat egiten dugu esaten. Badakizue hori onartu zela, kontrako botorik gabe, eta abstentzio pare batekin bakarrik. Beste bai hainbat euskalgintzako talde, bai norbanakoek parte hartzen dute hor, eta denak aldeko botoa eman zuten. Orduan, ikuste dut garrantzi gutxi eman digula, baina benetan kontuan hartzekoa dela hau ere. Hori adierazpenei edo dagokionean. Hori da ildoetako bat edo sustapen batzordearen zereginetako bat. Beste bada hizkuntza zuzenbideari buruzko bilduma egitea dela. Hor biltzen dira bai maila xedapen nagusiak euskarari buruz eman direnak, Europakoak, mundu mailakoak, eta noski Espainiako Erresumakoak edo Frantziako Errepublikakoak ere egin dituzte legeak, egin dituzte beste igual rango txikiagoko erabakiek ere hizkuntzei dagokionean. Guzti horiek bildu ditugu edo eta euskaratu. Bakoitza bat inglesez egon eta beste bat gaztelaniaz, beste frantsesez, orduan beste batzuk euskaraz. Orduan bildu dira lege horiek denak. Baina esanen horretaz gain, ez da bakarrik lege mailakoak. Badira gero ordenamendu juridikoan edo nolabait agertzen diren beste hizkuntzarekin lotura duten beste ordenantza batzuk edo, ez? Eta horiek ere bilduma horretan agertzen dire, eta ekarri ditut adibideak horrenak, euskararen legea, Nafarroko gobernuak egin zuen euskararen legea horra agertzea, edo EAEko euskararen legea, edo ez dakin noren Molaken ez dakizer,
horiek agertzea, ulertzen dugu, baina akaso badaude beste gauza batzuk konturatu gabe pasatzen zaizkigunak eta aipatzen dutenak hizkuntza modu batez edo bestez. Eta adibidez, gaur aritu naiz pixkat begiratzen, nik uste horietatik 796 testu daude. Eta klase guztietakoak esaten dudan bezala. Eta adibide bitxi pare bat edo 3 ekarri ditut ikusteko hizkuntza oso ongi markatua dagoela araudi eta reglamentu askotan, eta gu ez gara ohartzen, pentsatzen dugu legeak bakarri direla, baina hortaz landa badagoela gauza asko. Adibidez, trenbide sektoriari buruzko olako ordenantza bat, edo ez dakit nola deitzen zaion. Eta esaten du, trenbide sektoriari sare horri buruzko adierazpenak gaztelaniaz egin behar dire nahi eta nahi ez. Eta hortaz gain, Europar Batasuneko beste hizkuntza ofizial batean ere argitaratuko dira. Ikusten duzu orduan hor, hizkuntzakin zer ikusia duen zerbait sartu dute. Gaztelaniaz nahi eta nahi ez. Eta inglesa ere bai sartuko da hor. Edo inglesa, edo frantsesa, edo beste hizkuntza bat. Beste bat da abelbidei buruzkoa. Badakizu hemen ere hor bat, Opuzko Unibertsitatetik eta zekize pasatzen da hor bide bat, ez da, hartzain bidea edo. Orduan horre esaten du, ordenantza honen bidez, nolabait esan behar dugu ze izen duten bide horiek. Eta horien izenak agertuko dira, horrako sailkapen bat edo egiten dute, eta baita izanen dute ohikoak diren izenak ere onartuko dira. Eta baita autonomia erkidegoetan hizkuntza ofiziala, beste hizkuntza ofizial bat duten horietan, beste hizkuntza ofizial horietan ere jar diteke. Bata, gaztelaniaz nahi eta nahi ez jarri behar da, eta jar diteke, kasu honetan, gure kasuan, euskeraz ere. Eta hirugarren adibide bat hartzegatik esanen dut markei eta marka edo patentiak eta horrei buruzko beste olako arautegi batean, esaten du eskabideak, zerbait patentatzeko edo egin behar denean eskabideak nahi eta nahi ez egon behar dute gaztelaniaz beti. Eta beste hizkuntza ofizial bat ere baden erkidegoetan eta horiek egin dezakete beraien hizkuntzan ere egin dezakete gaztelaniaz nahi eta nahiz egin behar dute. Orduan horrelako adierazpen asko dago legeaz gain, horrelako guretzat bitxi xamar direnak, pentsatzen dugu hizkuntza gauza horiek ez dutela ukitzen, baina ukitzen da hizkuntza arautua dago toki guztietan. Noski, gaztelek gure kasuan, Espainiako erresuma honetan edo gaztelania beti nahi nahiezkoa da. Eta hirugarren atal bat, izanen litzateke gogoeta edo euskararen estatusari buruz gogoeta egiteko. Eta hor sartuko gineke liburuaren jatorria. Aipatu duzu liburu hau sortzeko edo abia puntua izan zela jagon jardunaldia, ez? Iaz egin zen jagon jardunaldia, 26. okerez banago. Kontatu iguzu pixko bat jardunaldi horren izaera edo... Urtero egiten da gutxienik bat. Eta egiten da gai diferenteen inguruan, eta tokiak ere batean egiten da Baionan, beste batean Donostian, Gasteizen, Iruñan, dena delakoan, ez? Hortaz landa egiten dira jardunaldi gehiago ere askotan, edo egin daiteke mintegiren bat, edo hitzaldiren bat, edo honen inguruan. Orain arte ikusteko, adibidez, iaz egin zen hau, Iruñan, Euskara Nafarroko hizkuntza. Aurreko 2 urtetan arlo sozioekonomiko aurkitu zen, 2 ikuspegi diferentetatik, eta egin zen bat Donostian, eta beste bat Bilbon. Batek zuen arlo sozioekonomikoa euskararen bizi berritzean.
eta entitate pribatuak, bigarrena, nola eman zerbitzua herritarrelean iztu nahi. Beraz ikusten duzu biek arlo sozioekonomikoa nola baituk duten. Eta aurretik egin zen, Iruñan egin zena, mendeurrenaren barnean edo kokatu zena, eta hori izan zen hizkuntza gutxiagotuak eta parte hartu zuten kanpotik etorretako zenbait lagunek ere. Eta horretik bazakit Araba egin zen beste bat Gasteizen, Araba euskaraz bidea egiten, edo egin zen Baionan Euskal Elkargoaren sortzea eta Euskararen geroa, justu orduntxe sortu nahi zen Euskara Elkargoa. Nolabaiteko, esan dezakegu, iparraldeko administrazio bat edo neurri batean, ez? Orduan ikusten duzu gogo eta oso gai diferenteak hartzen direla jardunaldi hauetan, eta ondorian etortzen da normalean argitalpena jardunaldi horietan parte hartu dutenen txostenak edo jasotzen dira. Ez beti denak, akaso batzuk hitz egin ez dutenak jardunaldietan, baina txosten bat edo aurkezten dutenak gai horren inguruan. Eta horrela etorri zen hau. Aurten eginen dugu eta esan dut gogoetarekin ari garela, hori dugula hirugarren lan bildua edo, hirugarrena ez ordenaren arabera. Eta momentu honetan badugu gogoeta gune bat, sortu berria dena eta oraintxe abiatu dena, nolabait, eta horren inguruan eginen dugu aurtengo jardunaldia Donostian. Hau diferentea da, bestetan irekiak dira, nahi duen jendea parte hartzen du, eta honetan berriz konbidatu egin ditugu zenbait persona, egin den txoste baten inguruan eztabaidan hasteko, nolabait gogoeta gunearen hori da markatzea ze ikuspegi orokorra izanen dugun euskararen inguruan, hori aurrera eramateko ze estrategia jarri beharko genuke. Hau etorri zen, jende askok esaten zulako. Euskaltzaindiek badu nolabaiteko onespena euskalgintzako hainbat tokitatik, eta batez ere hizkuntzari dagokion arloetan, baina hor badago beste bat estatusa eta inork ez du hartzen bide bat markatzeko edo erantzunkizuna, eta orduan hortik etorri zen gogoeta gunearen hori, oraindik esaten dut hasi besterik ez gara egin, eta guneiko genuke poliki jende gehiagoren gana iristea joan, guzien iritzia egiten diren lehenengo ponentzia oinarri bezala izanen diren horien inguruan jendea eztabaidatzen hastea, euskalgintzako taldeak lehenik, gero hori da asmoa nahia, eta hortaz eginen da jardunaldia aurten Donostian. Hori da. Eta ja, zakit, hau joan den urteko jardunaldia. Amaitzeko igual, argitalpen honen aurkibidea edo topatuko dituzten edukiak kontatzen badizkiguzu, hemen badaude egiletako batzuk, azaldate? Egiletako batzuk. Baina gainontzeko endako? Bai, egiletako batzuk hemen daude, eta orduan zaila da esan da beste baten txosten batean, azken batean bakoitzari txosten hori egitea. Kapituloen aurkezpena, eta gero gainera aukera izan dezakegu, hemen zaudetenek, zuen edukiak igual sakonago azaltzeko edo, baina gutxienez halako gainetikako begirada bat edo zerrendatze bat. Bai, esaten aldut jaso direla lehen esan dudan bezala txostenak jardunaldian azaldu ziren zenbait txostenena, baina beste batzuk ez zuten 11 arrazoi direla beren txostena aurkezteko ez zuten ikusi beren burua edo dena delako, ez? Orduan, baten bat faltako da, hitz egin zuten horietakoren batena jasotzez, baina gero ikusten genuen beste batzuk arlo honetan hezkuntzan, hezkuntza esaten dugunean ez garari eskolaren sistema horretaz,
orokorrago hartu genuen, orduan badutela zer esana, eta behar bada hor betzutela parte hartu, baina gero txostenen bat egin izan dute, eta horrelako batzuk badire. Gero, bi motatako txostenak edo direla esan nuke, batzuk dire teorikoagoak, nolabait hausnarketa bat egin dute honen inguruan, ikuspegi diferentatik hartuak, eta beste batzuk dira gehiago proiektu zehatzak eramaten direnak bai eskola barnean edo eskolatik kanpo. Orduan, denetatik dago pixkat, esan bezala, nik uste dut 11 txosten edo daudela, horietatik 6 dira proiektu zehatzak, eta besteak dira gehiago teorizazioak edo egin dituztenak bestela hor. Eta hor dugu, adibidez, Bittorio Lizarragarena, hau eskola txiki batean aritzen da, aritu da txiki batean, orain Leitzan ari da. Eremu euskaldunean ari da nolabait, eskola horiek eremu euskaldunean egon dira, beraz egoera soziolinguistikoa bat da. Eta egoera soziolinguistikoa hemen ikusiko ditugun beste ikastetxe batzutan oso diferentea da. Orduan, Bittoriok beste gauza batzuen artean ikuste dut hitz egiten duela herriko hizkera eta estandarra akademikoa eskolan eman beharko litzatekena lotura nola egin eta horren inguruan beste gauza batzuen artean. Gero dugu D eredua, hemen dago Eduardo Aldasoro, eta D eredua bilakaera eta erronkak bera hezkuntzan egon denez hainbeste urtez datuak eta hainbeste gauza bildua zituen eta gogoeta egina ere bai ikusten dituen, eskolan ikusten zituen gabezi ez da, nik hor, adibidez, kuriosoa egin ziten, kuriosoa ez, iritsi garela D eredua hor maila batera eta hortik gora egitea zailtasuna ditugula nonbait, eta bestetik ahozkoaren garrantzia eta bere ustean hor gabeziren bat ikusten zuen, zerbait. Nola kudeatu eleaniztasuna eskolan, ikastetxearen hizkuntza proiektua hor zeuden etorri ziren Nafarroko gobernutik, zer lan egiten ari diren eta lan horren berriaz azaldu ziguten hori, zer den beren proiektu hori edo. Gero horra aritu ziren Maite Gorospe eta Marisa Zubiri. Gero beste bat izan zen, Euskara Nafarroako hezkuntzan traba egiten duena ezabatzea eta etorkizunari begira ereitea, eta hemen dago egilea, Juan Pedro Urabaien, eta hor A ereduaren balioa edo nolabait neurri batean ari da, laburtzen ari naiz eta esaldi batera ekartzen zuek gogo eta gehiagorekin egin duzuen zerbait, baina A eredua ikusten du neurri batean D eredurako bidea izan daitekela eta traba bezala ikusten du pai hori, pai horrek D ereduari berarik du baiteo bidea. Gero Yolanda Olasagarren Mendinueta, egia esan honek ez zuen parte hartu, eta hau ere Nafarroko gobernuan ari da lanean, ez zuen parte hartu jardunaldi horietan, baina bai aurtengoetan. Esan behar dut, aurten egin dugula beste jardunaldi bat, Iruñeko Komunikabidea Fundazioekin batean, eta hor gehiago aritu gara ahozkotasunaren inguruan. Aurrek honetan ja ikusten da batek eta besteak behin eta berriz aipatzen da ahozkoaren garrantzia. Nik uste dut gehienek beren proiektuetan edo beren teorizazioan ere ahozkotasunaren garrantzia azpimarratzen dutela. Eta orduan, aurtengoan etorri da, eta justo Yolanda Olasagarrek hemen agertzen den hau azaldu zuen. Aurtengoetan. Eta zer ari diren, hain zuzen ere, gobernutik, berak esaten du, ikastoletan eta kaso proiektu hori aurretik planteatzen ari direla, lanean ari direla eta orain hasi direla, beraiek ere hori garrantzia ematen eta sistematikoki ahozkotasuna nola landu behar den edo planteatzen.
Eta gero ja urrengoak, ja ez dira hain teorikoak, gehiago dira proiektu zehatzak, toki batean eta bestean egiten ari direnak. Batzuk eskola barnean, adibidez Alberto Barandiaranek egiten duena sormen digitala, eta honek sormenari eta kulturari ematen dio garrantzia handia eta zer diren sormen tailer hauek esplikatzen du. Gero beste bada euskara sustatzeko berrikuntza proiektuak Iruñeko Patxilarragintzat ikastetxean, hemen ikusten dugu ja ikastetxe bakar bat hartzen dela, eta hauek badituzte Nafarroko gobernuan aurkeztutako hainbat proiektu, elkartrukean, hor bi gela jartzen dituzte elkarrekin, baina, bueno, proiektua zehazteaz litzateke kontua, baina bai garrantzia handia ematen diote ahozkoari eta auzoan txertatzea eskola eta auzokoekin lan egitea. Gero daukagu era.eus eta Alfredo Dufurrek egin ditu hemen proiektu era horren hori zer den edo esplikatu zigun azken batean gurasoei begira eta zer agenda, euskaren agenda, zer baliabide dauden eta holakoak aipatzen ditu. Jolasketa, sortzeneko Marta Diaz Mapalek egina eta esplikatzen dugu eremu ez euskaldunean nola ari diren lanean, jolasteka deitzen dion proiektu batean, eta hor elkartzen dituzte baite eta ereduko aurrak eta karriken aritzen dire euskaraz jostaketa. Nolabait erabilera eta bultzatu nahi eta gero, Nafarroako ikasleak bersotan, Leire Barberenarena, eta hemen ere ikusten dugu garrantzia handia ematen dio ahozkoari begira bersoak duena, baita ere euskal kultura ezagutzeko balio duela bersogintzak, eta hauek ja proiektu hau sendotuago dago, ja urte batzuk baditu, eskoletara joaten dira, eskola frankotara joaten dira, ez da eskola bakarreko proiektua. Horri buruz ari zaigu. Aurten honetaz aritu da aurtengo jardunaldian, beraz nolabait aurtengo jardunaldirako pare bat agertzen zaigu ja honetan ez. Eta gero beste proiektu bat parkean euskaraz, eta hemen dugu Dindaia, ezagutuko duzu gehienak, eta Dindaiak egiten dituen lanen artean bat aipatzen du parkean euskaraz, nola familiak, haur txikien familiak, orduan ematen dute familia eta haur txikia, eta aritzen dire euskaraz elkarrekin hor. Ohiturak eta nolabait euskaraz aritzeko ohiturak aurren artean eta etxekoen artean sustatzeko. Hori da, labur xamar esan da, liburua, baina bestetik dena ez dezaket kontatu. Bestela ez duzu irakurriko. Nik uste polita izan daitekela hemen hurbildu zaretenek, batzuk ezagutzen dituzue aski ongi zuen atalak, igual norbaitek gainontzekoei galdetzeko aukera izan dezakezu hemen, eta baita ere hausnarketa gurekin konpartitzeko aukera. Orduan, nik uste polita dela zuei ematea hitza, norbaitek nahi baduzu pixko bat, eta denon artean hezkuntzak edo euskarak hezkuntzan dituen erronkei buruz solastu.